Kaixo, hirugarren moduloko bigarren atazan eskatzen digute jarduera bat prestatzeko eta hori infografia batean islatzeko. Jarduera hori izan behar du interneten ikaslei erakusteko interneten bilaketak nola egin eta lortzen dugun informazioa kudeatzeko. Aukera pare bat ematen dizkigute, bereziki jarduera bat sortzea hortarako edo lehendik daukagun jarduera bat moldatzea. Eta derrigorrez fake news edo gezurrezko notiziak aztertzeko ekintzan bat egiteko. Eta hemen aukera batzuk ematen dizkigute. Hemen dokumentu honetan ere aukeratz batzuk ematen dituzte, adibide bezala. Bale, gu pentsatzen dugunean, gure jarduera bat edo bereziki beste bat eginda, jardueran zehaztu behar ditugu 7 atal hauek. Nik lehen egiten dudan, aurretik egiten dudan jarduera bat pentsatu dut, eta egitu dena da dokumentu batean prestatu. Atal hauek dira, jorratu behar direnak. Nik egingo dudana da, teknologia ikasgaian, helburu bezala hartu dut, gailu elektronikoek sortzen dituzten hondakinen inguruko informazioa aurkitzeko bide batez, internetez bilaketak nola egin, eta lortzen dugun informazio hori fidagarria den edo ez aztertzea. Bilaketak egiten erakusteko, erabili dut dokumento hau, osagarrietan daukaguna, eta hemen oinarrituta, pentsatu dut zer erakutsiko diedan bilaketak egiterakoan. Alde batetik bilatzaileak, 2 bilatzaile aukera, Google betikoa da, baina honek badakigu datua kontrolatzen dituela, eta beste hau duk pribazitatea mantentzen du. Bilaketatan ez gaitu rastreatzen. Eta hau erakustea oso ondo legoke. Gero, bilatzaile guztiak daukate bilaketa aurreratuak, deitzen dioguna, hau ere erakutsiko nieke, eta gero baita ere nola bilatu, nola ze hitz jarri behar ditugun edo. Hizkuntza naturala izan daiteke, esaldi bat oso horik bilatu nahi dugunarena, hitzez hitz, komatxoen artean jarri dezakegu, nonbait esaldi hori badagoen, edo gako hitzak. Hitz zehatz batzuk, jarri gabe esaldirik, hitz horiek ea aurkitzen ditugun nonbait. Hau da, nik erakutsiko diodana da, bilaketen inguruan. Lorpen adierazleak ere jarri ditut. Gero, fake news aztertzeko, hemen daukat, baliabide bat, galdera batzukin ikaslei pasatzeko ea lortu duten informazio hori fidagarria den jakiteko. Eta prestatu dudan hontan oinarrituta, joango naiz. Joango naiz genialira, ja usuarioa daukagunez, eta esango diot sortzeko berria. Eta nahi dut infografia. Infografia izan daiteke horizontalean edo vertikalean. Eta aukeratuko dut hauxe. Gaiarekin zerikusirik ez dauka, baina hauxe aukeratuko dut. Gaiarekin zerikusirik ez daukanez, kenduko dizkiot marrazki hauek. Eta joango naiz izenburuetan jartzen atalak. Kopiatu eta itxatzi. Handiagoan jarriko dut, hobeto ikusteko. Eta horrela guztietan. Azpi izenburu hau ez dudanez behar, kenduko dut. 8. hau ez dudanez behar, kenduko dut ere. Eta hemen, leiho bat ateratzeta, plus honetan. Egingo dudana da, hau ezabatu, hemen dagoena. Eta jarri nire informazioa. Honek formatoa dauka, beraz, kenduko diot. Formatoa. Holaxe, eta orain testua handiagoa jarriko dut. Hobeto ikusteko. Eta gorde.
helburuarekin berdina. Kopiatu. Eta leiho honetan. Ezabatu formatoa. Eta holaxe guztietan. Izenburua ere jarri beharko diot. Bueno, hau guztia beruntzera emango dut, bestela ez zait kabituko. Listo, egin dut. Orain ondo legoke, hemen iruditxo sartzea bilaketen inguruan edo horrela. Hemen komeni zait izenburua jartzea. Eta egina daukat, badaezpada, begiratuko dut. Previsualizazioari eman. Eta hemen. Ikasmaila, ondo, helburua. Listo, eta beste guztietan berdina. Orain egin behar duena da, partekatu. Zango diot publiko, listo. Esteka hori kopiatzen dut, eta Moodleen itxatzi beharko nuke esteka hori. Besterik gabe, bueno, aio.